Kaixo, egunon, Aitziber naiz eta Donostiarra naiz. Aurten ere Euskararen ginkanan parte hartzeko erabaki hartu dut. Bai, eta ez da lehenengo aldia izango, beste behin ere parte hartu izan dut. Primeran pasa dut eta asko ikasi dut. Beraz, oraingoan ere gogotsu natorre parte hartzera. Eta bai, ondo pasa eta gainera saria irabazteko gogotsu ere. Asmo bikainak ditugu, 3.000 euro horiek irabazizkero, modu oso egokian erabiltzeko. Eta ditugu esan dut, ez bainago ni bakarrik, beste laukide izango ditute bide lagun erekin batera, eta oraintxe aurkeztuko dizkizuet. Aritz, hor zaude? Zure txanda da, eta jakin dezazuen berak asmatu zuela gure taldearen izena. Kaixo, egunon. Bai, horrela da, taldeara izen jarri erabakitzeko ostiral batean elkartu ginen. Eta, ostirala izanik denok ere pixkat nekatuta gaunden. Horri bili ginen bueltaka, mintzalagun, txantxangorri, txapeldunak, hori bai noski, besterik ere buratu ustezkigun, itzontziak, eta, bururatu zitzaian, plas, mintzontzi. Eta horrela sortu zen taldearen izena, gugara mintzontziak. Aitziberrek esan du bera dela taldeko veterana. Aitziber, ez jarri aurpegi txarrori, ez da adinegatik, esperientziagatik esaten ari naiz. Bera da veterana, eta ni naiz taldeko trebe. Hoxe, ni naiz Aritz, Ondarbitarra, eta oain etorriko dena, Maitane, hor zaude? Kaixo, egunon. Bai, ni Maitanen naiz, baina jende guztiak Maitxan deitzen doz. Bergarakoa naiz, da 45 urte ditut. Aitziberrek esperientzia jarriko dau. Aritzen jarriko dau trebezia. Ta ni saiatuko naiz askartasuna jartzen. Baina nire ekarpen nagusixena indarra izango da. Eta hoxe da, gogoa eta indarra. Nik oso garbi daukat irabazteko aukera ditugula. Ez veteranua gazelako, edo ez askarrena gazelako. Baizik eta helburu potologa daukagulako, euskararentzat sarixe irabaztia. Ez da horrela, Pablo, berak azalduko dozku. Kaixo, egunon, hori da Maitxan, Bosto gara euskaltzaleen mugimenduko kideak. Aitziber Bagara elkartekoa da, Maitan Jardun elkartekoa, eta Aritz, ni eta 5. kidea berriz topagunekoa. Denok mintzalaguna gara, eta euskaraz gehiago hitz egin nahi dutenekin astero elkartzen diren bide lagun asko ditugu inguruan. Beraiek, euskarari egiten dieten ekarpen handia da, eta guk ere bide lagun izan nahi dugu euskararen aldeko beste proiektuetan. Herriberan, Arabako Errioxan, Iparraldean, beraientzat izango da beraz irabaziko dugun saria. Pablo naiz, Iruñarra, 47 urte ditut, eta taldeari konstantzia emango dio dana. Azte daukagun honena eman dezagun. Baite, zeu zarazkena. Aupa bai, egunon. Maite naiz, 42 urte dauzkat eta Antzolarra naiz. Ikusten dozuen moduan pupurri politxa sortu du ginkanan parte hartzeko taldea osatzerakoan. Eta bakoitzak oso diferentia gure artean, baina bauzku antzekotasunak be. Bai, aipatu dan moduan, danok ga, bostok ga euskaltzaleen mugimendu kideak. Adina be, adintarte berdinean gabitzor danok hortxe gai kokatuta, mintzalaguna danok, bai, gure herrixetako mintzalagun programetan parte hartzen du, eta danoka oso itzontziak, bai, hortik gure izena, bai, mintzalagun eta itzontziak. Eta batez be, danok dauku sekulako gogua, sarixe irabazteko beste proiektu batzui gure laguntasuna eta gure eskua botatzeko. Orduan, ikusi dozue, bauku alde batetik Aitziberren esperientzia, bauku Aritzen trebetasuna ben, Maitanek indarra emongozku eta Pablo konstantzia. Eta nik ze emongo jataldie, nik nire gaztetasunaz, etaldeko gaztiena naiz. Ez, hau bromia da, Ni saiatuko naizena da, bosten ekarpen hori ondo nahazten, bai, sukaldari lanak ingoitzut, edabe txapelduna lortzen duen, eta sarixa eruaten duen, eta aipatutako egitasmoei laguntzen jen. Hauxe da gure aurkezpena, eta, finalean ikusiko ga, ez da? Eta argi ibili Arabar Errioxako mintzalagunak ze finalean elkar ikusiko dugu. Ez du esan,
ditugu inguruan. Beraiek euskarari egiten dute ekarpen handia. Ez du esan, Nicola,